Akordiorik ez, baina hitz egiten jarraitzeko borondatea agertu dute alderdi biek. Jeltzalek eta popularrek baieztatu dute gaurkoan zergen inguruan egin beharreko aldaketetan zenbait puntutan behintzat jarrerak nahiko gertu daudela. Adibidez, pertsona fisikoen gaineko zerga dela eta ados daude alderdi biak 75.000 eurotik gora kobratzen dutenei igo behar zaiela eta 40.000 eurotik berakoei berriz jeitsi. Etxebizitzaren kenketa dela eta ere alderdi biak ados daude mantendu behar direla. Iruzur fiskalaz ere mintzatu dira Sabinetxean jeltzaleak eta popularrak eta hor PPk argi utzi du ez duela inolazon hartuko eten gabeko ogasunen arteko datuen trukaketa iruzur fiskalari aurre egiteko. Urrengo bilera, jeltzalek deitutako urrengo bilera hemen Sabinetxean sozialistekin izango da. Alderdi sozialistak garrantzia eman dio bilkura horri eta horren adierazle argia da negoziazio taldea nortzuk osatuko duten lurraldeetako 3 ordezkari idazkari parkatu nagusiek, Idoia Mendiak eta Rodolfo Aresek. PSek adierazi du borondateak lortzeko akordioak lortzeko borondatearekin agertuko dela bileran eta gainera proposamenak jarriko dituela mahai gainean. Alderdi sozialistaren ustez akordio zabalak lortzeko aukera handiagoa dago orain, EAJak jarrera aldatu duelako. Jeltzaleak prest omen daude sozialistek sarritan aldarrikatu dituzten gaiak eztabaidatu eta adosteko. Gai horiek 4 dira, enplegua eta ekonomia sustatzea, zerbitzu publikoei eustea, erakunde antolaketa berria eta zerga politika. Gai horiek guztiak adostu nahi ditu PSek. Orain sozialistek diote Eusko Alderdi Jeltzaleak erabaki behar duela norekin nahi duen ituna. No se puede pactar todo con todos, porque representamos políticas y defendemos políticas diferentes. Aresen ustean, Euskal Herria Bilduk independentzia bakarrik du helburu eta PPek berriz zerbitzu publikoak murriztu nahi ditu. UPyDek ere ondo deritzo zerga politika adosteari, baina ez du nahiko ikusten. Baina horretaz aparte, lurralde historikoen legea aldatu eta erreformatu ere behar dugu.